Bueno, bestelakoetan ere izan ditugu antzekoak, eta, penarekin hartutako berri bat da guretzat, ez? Azkenean, badirudi, euskaltasunarekin zer ikusia duen edo zer, kendu behar dela gure paisaiatik, eta horrekin ez gaude inondik inora doz, noski. Ebazpen honen bidez, Nafarroako auzitegi nagusiak atzera bota du Atarrabiako udalak 2023ko iraileko sententzia baten aurka jarritako helegitea. Sententzia horretan ere, Iruñeko administrazio auzietarako bigarren epaitegiak legez kontrakotzat jo zuen herriko frontoian Euskal Herriko armarria paratzea. UPNek jarri zuen salaketa hura, herriko udalak armarria berriz pintatzea erabaki zuenean. Berri honen aurrean, Mikel Oteiza Atarrabiako alkateak albistea ez dutela ez ustean jaso adierazi du. Magistratuen arabera, Euskal Herriko armarria ikur neutroa izan badaiteke ere, ezin uka daiteke ekimen politiko nabarmen bat dagoela, zeinak helburutzat baitu Nafarroa integratzea Euskal Autonomia erkidegoan. Auzitegiaren ustez, erakunde publiko batek ezin du ikurra erabili. Oteiza alkateak armarriaren simboloa kulturala dela adierazi du. Zerbait kulturala dela, hor egiten den jardueraren nolabait simbolo izan daitekela, ez azken finean euskal pilota jokatzen da, eta euskal pilota eta euskal kulturarekin batera pixkat hori oinarri hartuta paratu genuen armarria. Beraz, naiz eta goiz den, Atarrabiako udaletik gaia juridikoki aztertuko dute eta honen aurrean zerbait eginen dute. Euskararen arloan azken aldian etengabekoa da Euskararen aurkako oldarraldi judiziala. Edabidei erreparatu besterik ez dago. Esaterako Nafarroan eremu mistoko osasunbideko zerbitzuetako lanpostuetan Euskararen ezagutza meritu gisa baloratu alizatea onartu da. Edota Bizkaian, Bizkaiko Foru Aldundiko 257 lanposturen egonkortze promozio eta esleitze prozesuak baliogabetu dituzte Euskararen ezagutza eskatzea diskriminatzailea dela iritzita. Gaia zitze egiteko Idurre Eskizabel Euskalgintza Kontseiluko idazkari nagusia dugu gurean. Ongi etorri Idurre. Eskerrik asko, arratsaldean. Euskal Herrian lurraldez lurralde egoera desberdina bada ere, nola baloratzen dituzue azken berriak? Ezin ondo baloratu ez, ze batean eta bestean, ongi aipatu duzun bezala, kontseilutik eta Euskalgintzako askotariko eragile askorekin batera aspalditik salatzen ari garen oldarraldiaren agerraldiak ikusten ditugu behin eta berriro, ezta? Eta Nafarroako kontseiluaren irizpen hori halakotzat daukagu, eta dudarik gabe Bizkaiko Diputazioan gertatu dena edo berriki, astebete lehenago edo 10 egun lehenago Gipuzkoako Diputazioan gertatutakoa ere oldarraldi judizial horren parte da. Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban euskararen ezagutza egiaztatzen duten ziurtagiriak esleitzeko sistema aldatu egingo da. Lakoak onartu berri duen sektore publikorako euskararen dekretuaren arira, ambizioa falta zaiola uste duzue kontseilutik, zer dela eta? Egin dugu gure irakurketa, ez da ahaztu behar Jaurlaritzak onartu berri duen dekretuak nolabait Araba Bizkai eta Gipuzkoan, Araba Bizkai eta Gipuzkoako administrazio publikoan, zerbitzu publikoan euskararen erabilera arautuko duen dekretua izango dela, eta dudarik gabe administrazio publikoa eta bertatik egiten dena eta bertan aurrera eramaten den jarduera oso elementu garrantzitsua da, batetik herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko, oinarrizko eskubideak bermatzeko, eta horretaz gain euskararen normalizazioan aurrera egiteko. Eta alde horretatik kontutan izan behar da aurreko dekretuak 27 urte egin dituela indarrean, 1987koa zela. Araudi horrekin ari ginela. Eta behin 2024 iritsita Euskalgintzaren Kontseiluan argi dugu badaudela zumeak administrazio publikoaren arloan behar den euskalduntze prozesua aurrera eramateko. Hau da,
bermadadin administrazio publikoa izan dadila Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoa batetik herritarren oinarrizko eskubide horiek, hizkuntza eskubideak bermatuko dituena, eta bestetik momentu honetan euskararen normalizazioan aurrera egiteko behar dugun tresna. Eta zoritxarrez, etorri zaigun testua, etorri zaigun araudia, etorri zaigun legedia, ez da horretarakoa. Utxune ugari dituela esan duzu, lakuaren dekretu hau, orduan, zeren erakusle dela esango zenuke? Bueno, guke badaude, onerako baloratzen ditugun gauza batzuk, esate baterako nolabait bere eragin eremua handitu egingo da, zerbitzu publiko guztira zabalduko da, naiz eta ertzaintzan, osakidetzan eta justizian 10 urte barrura arte ez den indarrean jarriko. Baina, bueno, hor badago aurrera urrats bat. Hizkuntza eskakizunen egiaztatze prozesuan asimetriak aintzat hartzea ontzat jotzen dugu, ez? Ahozkotasuna eta idazteko gaitasuna, segun eta lanpostu bakoitzean bete beharreko eginkizuna zein den, herritarrei eman beharreko zerbitzua zein den, modu asimetrikoan baloratzea, ezta? Edo ontzat ematen dugu hizkuntza eskakizuna bera laneko hizkuntza erabileraren bidez egiaztatu ahal izatea. Baina funtsean akats nagusi bat ikusten diogu. Eta da ez diola epemuga bat jartzen administrazioa euskalduntzeko prozesuari. Hau da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazioko lanpostu guztietan euskararen gutxieneko ezagutza betetzeari. Eta hori egingarria da eta kontseiluak badauka egitasmo bat landuta, gehiengo sindikalarekin landuta gainera, gehiengo sindikalaren bermea dakarrena, eta egingarria dena. Ze kontutan izan behar da datozen 15 urteetan gaur egungo sektore publikoko langileen erdiak erretiroa hartuko duela, eta hori ordezkatzera datorren belaunaldia dela nolabait azken 50 urtetako normalizazio politiken ondorioz euskalduntze maila edo zabaltze handi bat dakarrena. Datu batzuk ematearren momentu honetan 25 eta 55 urte artean dituzten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren 77% da, edo euskalduna edo euskaldun hartzailea. Eta adintartea 16 eta 25 bitartera jaisten badugu, proportzio hori 180%ra iristen da. Beraz, zumeak eta giza baliabideak badaude hori egiteko, hau da, gizartea horretarako prestatuta dago, epemuga horretan egin alizateko. Eta ez da halakori jasotzen. Eta eperik jarri gabe halako helburuetarako epemugak, ebaluazio neurriak eta urrats zehatzak jarri gabe, nekez egiten dira helburuak, ez da? Epemugak falta direla uste duzue beraz, hasieran esan bezala, administrazio publikoetako langileek euskara jakitearen eskakizuna bigarren plano batean jarri dute, euskaliztunon hezkuntza eskubideak urratzen ari direla esango zenuke, hau da, langileen ikuspuntua ikusi dugu, baina administrazio publikoetara doazenen eskubideak ere urratzen direla uste duzue? Bueno, honen guztiaren emaitza da, hau da, nolabait administrazio publikoko langile guztiek gutxieneko euskarazko ezagutza hori ez izatea dudarik gabe euskaraz bizi nahi dutenen, nahi dugunon eskubideak urratzeko oinarri bat jartzea da, hori alde batetik. Eta gero bestetik badago osagai bat eta da euskara lan hizkuntza izateko aukerarena. Ze batzuetan badirudi euskararen normalizazio eta hizkuntza eskubideak administrazioarekin daukagun harreman horretara mugatzen dirala, ezta? Herritarra zerbaiten bila doanean eman behar zaion erantzun horretara mugatzen direla. Baina eskubideak eskubide izan daitezen bizitzako arlo guztietan.
izan behar dira praktikagarriak eta aurrera eramangarriak eta gorpuztugarriak, ezta? Eta hor sartzen da lan eremua baita ere, ezta? Eta hizkuntza eskubideen parte da euskaraz lan egin ahal izatea. Eta administrazio publikoak bere langileei ere eman behar die, aukera hori. Bi aldeetatik, huts egiten du, baina diodan bezala, nolabait gutxieneko euskararen ezagutza bat ez badute izaten langile publiko guztiek, nekez bermatuko dira euskaraz ardazten diren garen herritarren eskubideak. Lehen aipatu dituzun datuak erreparatuz gainera, egingarria ere badela ikusi daiteke, hau da, etorkizunera begira epeak jarrita, badagoela nahiko hizkuntza gaitasun, administrazio publikoetan ere euskara naturaltasunez eta normaltasunez erabiltzeko, ezta? Bai, egitasmoa hor dago, landuta dago, 15 urtetako epea jarrita dago, aurre ikusita, nun gertatzen diren, ze arlotan gertatzen diren ze ataletan erretiroak, eta diodan bezala, kontutan hartuta, horiek ordezkatzera datozen belaunaldiak, euskalduntzea belaunaldi horietan orokortua eta zabala dela. Bizkaian, hizkuntza eskakizunen aurkako bi sententziaren ondorioz, kolokan daude erakundean egonkortzeko bidean ziren 257 lanpostu, hau esan dugu aurrez ere, euskara eskatzea diskriminatzailea dela iritzita hartu dut erabaki hau. Egungo lanpostuetan, ehunka langile eragiten die euskararekiko ezagutza, korrelako epaiek, aipatu duzun bezala, herritarroi eragiten digu. Orain, egoera honen aurka elkarretaratze bat egingo duzuela eta LAB sindikatuekin batera bihar, Bizkaian Bilbon izango da, eta zer aldarri erongo duzu orduan? Pixka bate azken boladan egiten ari garen aldarrikapena, ez da? Oldarraldi judizial bate bizitzen ari garela, baina oldarraldi horrek bere oinarri politiko eta mediatikoa ere badaukala, eta oinarrian badaudela batetik hizkuntzen auziaren eta hizkuntzen elkarbizitzaren gaineko ikuspegi supremazista bat, Hego Euskal Herriko kasuan gaztelera jartzen duena guztiaren oinarrian, hori batetik, eta gero bestetik hizkuntza eskubideak lan eskubideekin kontra jartzeko premisa faltsu bat, ezta? Ze epai horien edo helegite horien abiaburuan dauden eta epai horien inguruan sortzen diren, edo epai horietan ematen diren argumentuetan, hainbatetan aipatzen da hori, ezta? Lan eskubideen kontrakoak direla. Batetik lehen esan dudana, ezta? Eskubideak oso izateko bizimoduko arlo guztietan gauzagarri izan behar dutela. Nik emakume naizen eineko eskubideak ez dauzkat administrazio publikoarekin bakarrik harremanean, baizik eta nire bizitzako arlo guztietan izan behar ditut, baldin eta eskubide izango badira. Hizkuntza eskubideak ere oinarrizko eskubide dira, eta beraz ezaugarri hori dute. Beraz, lan eskubide ere badira. Euskaraz ardazten garenok badugu euskaraz lan egiteko eskubidea. Eta bestetik, ematen du, hor eta gainera Bizkaiko sententzietako batean aipatzen da epaian, diskriminatzailea dela, lan aukeren ikuspegitik euskara eskatzea, enplegu publikorako sarbidea ezabatzen dela. Hor, Bizkaiko diputazioak berak argudiatu zuen, halakorik ez dagoela, sarbidea ez zaiolako inori debekatzen, lehiatzeko aukera da, eskubideetan onartzen dena, ez dezagun ahaztu, enplegu publikoa lortzeko bidea beti lehiaketa bat izaten dela, eta hor,
herritarrei zerbitzu hori egokien emateko prestatuta daudenak hobesten direla. Hau da, lehiaketa publikoetan behin da berriro uzten dira kanpoan hautagaiak, ezta? Beraz, sarbiderik etzaio inorri eragozten, nahi duen guztiak parte hartu dezake eta gainera prozesuan bertan egiaztatu dezake hizkuntza eskakizuna, baina neurtzen dena, lehiaketa publikoa denez, hor hautaketa prozesu horretan egiten dena da zerbitzu hori ondoen emango duena hautatu. Eta hor dudarik gabe euskararen ezagutza oinarri bat izatea ezinbestekoa da gurea bezalako gizarte batean, non milaka herritar euskaraz ardazten garen, milaka herritarrek euskaraz bizi nahi dugun, parekotasunean bizi gaitezen. Aurrera begira, hauteskundeak datoz, apirilean, badago Euskalgintza Kontseilutik alderdiei eman nahiko zenieken mezurik? Bueno, etengabe ematen diegun mezua, ezta? Aurrera begira, euskararen normalizazioak erronka oso handiak dituela, minorizazio egoeran dauden hizkuntza guztiek momentu honetan oso kinka zailak bizi ditugula, minorizatutako hiztun komunitateetako kideok, globalizazioak, digitalizazio azeleratu honek oso egoera kezkagarrian edo larrian edo berezian hartzen gaituela, euskara eta gainerako hizkuntza minorizatuak eta minorizatu gabe ere txikiak direnak, minoritarioak edo hiztun ez oso handikoak direnak. Eta orduan, inoiz baino gehiago behar direla politika publiko sendo eta azkarrak honi guztiari aurre egiteko. Eta gainera, honi guztiari oldarraldia erasten badiogu, are eta sendoago eta tinkoago aritzeko momentua dela. Kontuan izan dezatela, esker mila Idurre Eskizabel, Euskalgintza Kontseiluko idazkari nagusia gaur 11 telebistan izatearren. Eskerrik asko zuei ere, beste bat arte. Euskalgintza gaiekin segiz, atzo azterketak euskaraz mugimenduko kide, Inaut Elosegi izan genuen gurean. Entzun. Gobernu frantsesak ez du brebeta eta baxoa azterketak euskaraz pasatzen uzten. Hori dela eta lekukoa hartzean azterketak euskaraz aldarria ondoan eramatera, hau da, korrikan lekuko hartzean azterketak euskaraz aldarria ondoan eramatera animatu dituzte Euskal Herriko ikastetxe guztiak. Gaia hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Inaut Elosegi, Onandia azterketak euskaraz kolektiboko kidea eta irakaslea. Arratsaldeon, Inaut. Bai, arratsaldeon zuei. Zuen egoeraz deus ez dakienarentzat, konta iguzu zein da euskararekiko duzuen panorama eta zer da aldarrikatzen duzuena? Hemen Frantziako estatuan dugun egoera euskararekiko da ezagutza eza. Frantses konstituzioan euskara ez da hizkuntza ofiziala, bada holako artikulutxo bat nolazbait tokiko hizkuntzak onartzen dituena, baina biziki manera mugatuan, eta egoera aski larria da, ustez Nafarroako eremu batzuetan bizi dutena bezalakoa. Zer dio Frantziar gobernuak edo zer diote Frantziako hezkuntza agintariek euskararen inguruan orduan? Onartzen dute Frantzian badirela lurraldeko hizkuntza batzuk, baina ez diete emaiten hizkuntza horiei ez onarpenik, ez ofizialtasunik eta ez garatzeko ahalmenik. Eta 2021 izan da molak parlamentari baten lege proposamen bat, Frantziako konstituzionalera salatua izan dena, eta azkenean Frantziako estatuak ez du onartu euskara bezalako hizkuntzek ukaitea toki bat guk aldarrikatzen duguna bezala. Eta horren ondorio bat da, adibidez, azterketen inguruan gertatzen dena, hau da, gure ikasleek ikasketa guziak euskaraz eginik ere, azterketa momentua heldu delarik, inposatzen zaiela azterketa horiek frantsesez
egitera. Eta hori dakidanez ez da beste inun gertatzen. Baina hori da guri gertatzen zaiguna, eta hori da pixka bat azterketak Euskaraz kolektiboaren izaeraren arrazoina. Guk eskatzen duguna da, sinpleki gure hizkuntz eskubideak errespetatuak izaitea, eta bistan da, gure aldarrikapen historikoa dela Euskararen ofizialtasuna. Egoera aldatzeko xedez sortu zenuten orduan azterketak Euskaraz kolektiboa, nortzuk osatzen duzue kolektibo edo mugimendu hau eta nolako ibilbidea egin duzue? Ibilbidea oso luzea da, aspalditik heldu den aldarrikapen bat da. 1985 arte brebeta pasatzen zuten ikasleek ez zitzaienez zuzendua Euskaraz, ez zuten azterketa hori lortzen. Geroztik Estatuak onartu zuen Euskaraz idaztea froga batzuk, eta bergauza basoarentzat, gai batzuentzat, baina kalapita berriz piztu da 2016an brebetarentzat eta berantago liseoarentzat, izan direlako hezkuntza reforma batzuk, eta hor erabaki dute, brebetaren kasuan zientziak ez zituztela Euskaraz zuzenduko, eta basoaren kasuan, ahozko handia deitzen den froga bat, eta berezitasuna deitzen diren beste froga batzutan ere, Euskara etzela kontuan hartuko. Beraz, aspaldiko aldarrikapena izanik ere, azken 4-5 urte hauetan gogortu den borroka bat da, azterketak Euskaraz kolektiboak eramaiten duena, eta osaketa da ikasleak, dira eragile importanteak, eta gero inguruan bai erakasleak, bai burasoak, azkenean da pixka bat sehaskako komunitate hori, eta baita ere euskalgintza osoaren sustengoarekin, eta erakaskuntza elebiduna, izan publiko edo pribatu, horien gero eta sustengo handiagoarekin ere. Sustengu handia du beraz, esan bezala ibilbide luzea du, oraingo kontekstuare aurkeztu diguzu, zein da hurrengo pausoa? Jaz lortu ginuen, brebetan ginuen korapilo handi bat askatzea, nahi du zientziekin ginuen gatazka bat, eta historia, geografia eta matematikak brebetan zuzenduak ziren Euskaraz, baina zientziak ez. Jaz lortu ginuen, manera prekario batean baldin bada ere, zientziak Euskaraz zuzenduak izaitea. Orain beste ostikada bat etorri da iraila edo urrian, burutik pasa zaielako, naiz eta Euskaraz egin, galdera guziak frantsesez emanen dizkigutela berbetarako, eta hori onartezina da, eta badugu esperantza ekaina baino lehen historia hori konponduko dutela. Bestela behitz ere bagoaz konfrontaziora, baina hori konpontzen baldin bada, orain erronka da brebeta lorturik basoaren afera hori lortzea, eta ahozko handian eta berezitasunen azterketa horietan Euskara onartua izaitea. Borrokan jarraitzeko argudioak eta indarra ere baduzue beraz. Ekimen bat proposatu duzue orain, sare sozialetan korrika garaian ere, azterketak Euskaraz kolektiboa sostengatzeko, babes handia jaso duzu ekimenarekiko? Orduan ekimen hori Etxepare liseoko ikasleek dute sortu, eta horiek eskatzen dute, korrikan parte hartzen duten ikastetxe guzieri, korrikaren lekukoa eta banderolaren ondoan ere azterketak Euskaraz afitxa bat edo zerbait aldarrikapen hori ere erakustea. Eta biziki arrakasta handiari da lortzen ekimena, dakigunez toki askotatik iniziatibak heldu dira, eta beraz pentsatzekoa da korrika hontan toki guztietan ikusiko dela azterketak Euskaraz aldarrikapen hori, bai. Bai, gainera, aurten, bere alegina txalotuta aupada bat eman nahian, korrikak azterketak Euskaraz mugimendua omentzea erabaki du. Nola jaso duzu berria? Postasun handiarekin, joan den urtean jadanik argia saria
jaso ginuen, kolektiboak jaso zen argia saria, eta aurten korrikak Azterketak Euskaraz kolektiboa omentzea guretako sinetxezina eta biziki unkitu gaituen omenaldi bat da. Beraz, olako onarpen batek laguntzen du azterketen gaia eta hizkuntz eskubideen gaia aktualitatearen aintzinean ukaitea, eta hor ikusiko dugu korrikaren bidez herri oso baten aldarrikapena dela, beraz gu zinez hainitz unkitzen gaituen eta berri bada eta nahi dugu korrika eta eka eskertu guretako opari handi badelako hori. Hasieran ezan bezala, lekukoa hartzean, Azterketak Euskaraz aldarri handoan izateko deia egin duzue, argazki bat bidaltzearekin batera, ezta? Bai, hori da, eskatzen den ekimena sustengu bezala Euskal Herriko toki guzietara, bai, eta bereziki ikasleri, berbada ikastetxeri, bai. Korrikan parte hartzean, zuen aldarria izango dugu gurean zalantzarik gabe. Esker mila, ina Utelosegi onandia, Azterketak Euskaraz kolektiboko kidea gaur gurean izatearren. Bai, zueri, esker. Aldarrekin jarraitu, ziazko greba feminista orokorraren haizeak mugituko du aurtengo martxoaren 8. errota. Orduko aldarrikapen eta eskaerei eutsiko die Euskal Herriko mugimendu feministak, batez ere zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldekoa. Euskal Herriko mugimendu feministako kideak martxoak 8ko egunaren inguruko irakurketa egin dute, bai egun horretarako manifestazioetara dei egiteko, bai aldarrikatuko dituzten gaiak mahaigaineretzeko. Elena Lopetegik hartu du hitza eta argi utzi du martxoak 8ko eguna ospakizuna baino gehiago borroka eta salaketa eguna dela. Ospakizuna baino gehiago borroka eta salaketa eguna da guretzat. Emakume langileok bizi dugun egoeraren inguruko analisia egin eta urgentziaz hartu beharreko neurriak exigitzekoa. Kaleetan, eragiletan, etxeetan, lan esparruetan, harremanetan, bizitzako esparru guztietan eragitekoa. Eta aurten ere horretara gatoz. Azaroaren 30ean greba feminista orokorrean aldarrikatutakoarekin bat egin dute. Etxeko langileen, egoitzetako langileen eta etxesetzeko laguntza zerbitzuaren egoera salatzeko. Batez ere emakume migratzaiengan, 21. mendeko esplotazio egoera lazgarrienetakoa bizi dutenengan. Horietako askok etxeko langile egoiliar gisa 24 orduz asteko 7 egunetan lanean dihardute. Eta hori onartezina da. Zaintza sistema esplotazioan oinarritzen da, eta batzuek saltzen dizkiguten hitz politek ez digute zertarako balio. EAeko zaintzaituna kritikatu dute ere, ahoa hitz politez betetzen dutela salatuz. Aurtengo martxoaren 8an, bada aipatu gabe utzi ezin duten beste gai bat, Palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia. Emakumeen gorputzak lehen konkista lurraldeak direla salatu dute. Aurtengo martxoaren 8an bada aipatu gabe utzi ezin dugun beste gai bat. Eta hori Palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia da. Jala Palestina. Badakigu emakumeen gorputzak direla lehen konkista lurraldeak. Beraz, Euskal Herritik elkartasuna eta maitasun osoa Palestinar herriari. Gaurko egunean bereziki emakume palestinarrei. Aipatu dituzten guztiagatik, martxoaren 8an kalera ateratzera animatu dituzte emakumeak. Baionan, arratsaldeko 6etan izanen da manifestazioa. Donostian, arratsaldeko 6:30 eta bukatzeko Bilbon eta Iruñean 7. Hiriburuez gain, herri eta auzoetan ere mobilizazio ugari egonen dira. Nafarroako gobernua Zerkar proiektua herri berriko eremura zabalduko duela jakinarazi du adinekoei arreta soziosanitarioa ematen diena. Gobernuak eredu berritzaile bat bultzatu du landa ingurunean adinekoei eta kalte berei arreta soziosanitarioa emateko Azerkar proiektua deitzen dena. Nafarroako gobernuak diruz lagundutako eta Europar Batasunarekin batera 2022an egindako deialdetik sortu zen proiektua. Azerkar proiektuaren helburua da 3. sektoreko erakundeek sustatutako eta zerbitzu soziosanitarioen esparruan landeremuko pertsonen bizi kalitatea hobetzera bideratutako gizarte berrikuntzako proiektu pilotuak bultzatzea. Taberna lehendakari ordeak bisitan gogorarazi duen bezala. Por lo tanto, este es un proyecto
que combina lo que es el ámbito rural con favorecer dinámicas fundamentalmente de tejido comunitario para, en este sentido, ayudar, buscar ámbitos de atención a personas ya mayores, personas que puedan tener grados de dependencia. Bestalde, Dominguez Kontseilariak nabarmendu du garrantzitsua dela sistema gizartearen erronka berrietara egokitzea. Que el proyecto Acercar responde al objetivo del Gobierno de Navarra de dar impulso a proyectos piloto de innovación social impulsados por entidades del tercer sector y sobre todo dirigidos a la mejora de la calidad de vida de las personas en el ámbito rural en el marco de estos servicios sanitarios. Acercar proiektuak lehen arretako medikuek koordinatutako disiplina anitzeko talde biltariez osatutako eredu bat proposatzen du. Fisioterapia, neuroerrehabilitazio eta logopedia zerbitzuak eskaintzen dira etxeetan, hurbilean eta modu virtualean. Esperientzia pilotuaren lehen urtean, 72 lagunekin lan eginda Erron eta Kaskanten. Lehenengo urtean lortutako emaitzen ondoren, proiektua Herriberriko eremura eratuko da, eta 2025ko martxoaren 31 arte mantenduko da 3 eremuetan. Arreta soziosanitarioaz gabiltzala, Ibarrangeluko herritarrek herriko medikua ez leku aldatzeko eskatu dute. Igandean 200 pertsonatik gora batu ziren Ibarrangeluko Elezalde plazan egindako kontzentrazioan. Lehen arreta defendatu eta Ruth Torre medikua bertan geratzeko eskatuz. Gainera, protesta gisa foru errepidea moztu zuten 15 minutuz. Plazan egindako kontzentrazioan egoeraren nondik norakoak azaldu eta datorren igandean martxoaren 10ean berriro elkartzeko deialdia egin zuten. Oraingoan Elantzoben. Berririk ez badago astero elkartzen jarraituko dute herritarrek. Azaldu zutenez, herriko medikuak erretiroa hartu zuenetik, Ruth Torre osasun zentrotik pasaden 3. medikua da. Herritarrek gehitu dutenez, urte 2 baino gehiago darama bertan eta ibilbide honetan herritarren abegikortasuna irabazi du. Lehen arretako plazari estabilitatea eman dio eta bere eguneroko jarduerak biziak salbatu ditu. Torre medikuak herri horietan geratzeko eskatu zuen barne mugikortasuna prozesuaren bidez. Hasiera batean onartu egin zion Osakidetzako zuzendaritzak udal ordezkariek azaldu dutenez, baina enplegu eskaintza publikoko plazen izendapena egiterakoan lehenbailen Galdaka Usansoloko osasun zentrora inkorporatzeko agindu zioten. Ibarrangelu eta Elontzobeko herritarrek medikuaren eskaera onartzea eta errespetatzea eskatzen dute. Elantzobe eta Ibarrangelu herrietako udal gobernu taldeak ere elkarretaratzean egon ziren. Mobilizazioaren helburua lehen mailako osasun arretari dagokion tokia bermatzea da. Larrialdi klimatikoari helduz, Euskal Laborategi bat klima aldaketa aztertzen ari da, adi ikerketaren datuei. Ikerketak kezkagarri ez ari dira ohartarazten azken aldian, glaziarra gutxitzen ari dira. Environmental Research Climate aldizkarian argitaratutako ikerketa berri batek dioenez, Afrikan gelditzen diren glaziar apurrak azkar ari dira desagertzen, eta kontinenteak bere azkenengo tontor txuria galditzake mende honen erdialderako. Nature aldizkarian argitaratutako beste ikerketa batek dio Groenlandiako izotz geruzak munduko 2. handienak kalkulatutako baino 120 izotz gehiago galdu duela azken 40 urteotan. Zehazki 5.000 kilometro karratu izotz galdu ditu Groenlandia gutxi gora behera 1985-tik 2022. Klima larrialdia islatzen dute datuok, bada testuinguru horretan lanean dihardu Leioako Basque Center for Climate Change zentroak. 0 azpitik 5 eta 30 gradu bitarteko temperatura baxuetan jarduten duen Euskal Herriko izotz laborategi bakarra da, Izotzalab deiturakoa, eta bertako instalazioetan besteak beste Pirineotako, Groenlandiako edo Himalaiako izotzen harrapatutako aire aztertzen da klima aldaketaren bilakaera aztertzeko. Sergio Enrique adituaren arabera elurretik sortzen den izotzek aire burbuilak ditu, harrapatuta gelditu den airea, eta konposizio atmosferiko momentukoa da, izotz bilakatu zenekoa, milaka urte zorbikin geratzen dena. Laborategian esan duenez Antartikako izotza 800.000 urtera iristen da, eta orain 1.000.000 urte gehiago dituen izotza bilatzen ari dira. Burbuietan harrapatutako aireaz gain izotzak hauts partikulak eta kedar moduko substantziak ere baditu, jarduera industriala duten garai berriagoetatik datozenak. Horri esker poluziaren bilakera azter daiteke. Ikertzailearen ustez erregistro klimatiko paregabea da beste edozeinekin alderatuta, gainontzekoek ez baitute izotzak informazio zuzen emateko duen zehaztasunik.
Ondorioetara jo zientifikoek adierazi dute adibidez Pirinioetan glaziarrek historiako beste garai bero batzui eutsi dietenek ez dutela eutsiko aldi honetan. Ikertzaileen ondorio orokorraren arabera saihestezina da Pirinioetan izotza galtzea, baina horrek ez du esan nahi etorkizuna zoritxarrez urrun, tenperatura egonkortzarekin batera glaziar berria berreraikitzen hasi ezin daitezkenik. Eusko Legebiltzarrerako bozen kanpaina horrea ez da Araba, Bizkai eta Gipuzkoara mugatzen, hala antzeman daiteke H. Bilduko lehendakari gai Peio Txandianok Irlandara eginiko bidaiatik. Michel O'Neill gaur lehen ministro izateak asko esan nahi du. Esan nahi du blokeoak gainditu egiten direla eta aldaketak martxan daudela eta ekidin ezinak direla. Bai Irlandan eta baita Euskal Herrian ere. Aukera izan dugu bertako egoera politikoaz hitz egiteko, baita Euskal Herriko egoera politikoaz hitz egiteko, eta gu konbentzitua gaude apirilaren 21 ondoren ere, alternatiba aldaketa etorkizuna ezkerretik datorrela, burujabetzatik datorrela, bai Euskal Herrian eta baita Irlandan ere. Maria Txibite Nafarroako presidenteak salatu egin ditu atzo Herri Berrin bildutako nekazari talde batek oihukatu dizkion irain matxistak. Atzo Euro eskualdearen urteko batzarra egin zuten Herri Berrin. Bilera horretan, Alain Rousset presidenteak Maria Txibiteren esku utzi zuen Europako taldearen buruzagitza irudikatzen duen makila. Egun lasaia zirudien arren, protestan dauden nekazari eta beltzainak bertaratu ziren. Nekazariek Maria Txibite lehendakariaren aurkako irain matxistak oihukatu zituzten agintariak paradorean sartu zein paradoretik atera zirelarik. Foru lehendakariak berak kazetarien mikrofonoen aitzinean azaldu zuen nekazarien hainbat aldarrikapen konpartitzen baditu ere gobernuak ez duela halakorik onartuko. Por supuesto, respeto la libre manifestación, respeto por supuesto la expresión de las reivindicaciones de los agricultores y desde luego muchas de sus reivindicaciones incluso el gobierno las comparte y las está trabajando con ellas. Ahora bien, lo que no respeto ni voy a tolerar es ningún insulto machista a la presidenta del gobierno. Gaineratu zuenez, gertakariak ez dira zigortzeke geratuko, eta futbolean irain arrazistak ikertzen dituzten bezala, ikertuko dituztela irain matxistak, bereziki martxoaren 8. astean. Foruzaingoak dagoeneko ustez irainak oihukatu zituzten 3 pertsona identifikatu ditu, 2 gizon eta emakume bat. Gogoratzekoa da protesten F6 mugimenduaren protesten lehen astean, Txibiteri eskratzea egin ziotela etxeparean, seme-alabekin eskolarako bidean zela. Politika gaietatik ekonomiara traktoreak Eusko Jaurlaritzaren aurrean bildu dira 3 eguneko protestak hasteko. Uagak eta Trebiño eta Araba landaren alde elkarteak egin dute deia. Etzi amaituko dituzte protestak eta egun horretan gobernuko ordezkariekin biltzea espero dute. Traktoradek mobilizazioei jarraipena eman die Gasteizeko kaleak hartuz. Nekazariek beraien protestekin jarraitzeko martxoak 4, 5 eta 6 traktoradak egingo dituzte. Gasteizko kaletan egongo dira goizeko 10:00 5 bitartean. Mobilizazio horien ondoren, traktoreek Eusko Jaurlaritzaren ondoko zelaian pasako dute gaua. Duela hilabete egin zituzten traktoradek emaitza gabe jarraitzen dutela ikusita, Uaga eta Alaba Trebiño por el Campo elkarteak 3 deialdi hauek burutu dituzte. Eusko Jaurlaritzaren eta Arabako Foru Aldundiaren erantzun argirik jaso ez dutela adierazi dute. Ondorioz, mobilizazioei jarraipena eman diote. Guk arazo handiak ditugu, egon ginean aurekin bilduta orain astebete, alde biak,
eta Euskal Jaurlaritzarekin eta Foru Aldundiarekin, eta ez digute kasurik egin, ez erantzunik emon, eta erantzunan zain gaude, eta orduan egin duguna da orain beste protesta batzuk, ze neurri asko Europatik datoz, baina beste neurri horiek Europa barik bertan eginakoak dira. Protestaren azken egunean, hilak 6an, Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean 12etan elkarretaratzea egingo dute. Ondoren ordu batetan eskaerak egingo dituzte. Beraien lan baldintzak hobetzearen alde, produktu lokalaren garrantzia emanez eta enpresa multinazionalen gorakada salatuz. Nekazariek protestan jarraitzeko asmoa dute. Honela, UAGak, Gipuzkoako EHNek eta EHN Nafarroak martxoak 19an mobilizazioa deitu dute. Arabatik Bizkaira, Bilboko autobus zerbitzuetako langileek greba eguna dute gaurkoa. Bilbobuseko langileek 24 orduko beste lanuzte bat egin dute gaur, negoziazioa aurrera ez doalako, eta hitzarmena berritzea eskatzeko. Bestalde, Sarinazioko Levante plazatik atera da manifestazioa, goizeko 7:00 eta Moiuara heldu da 11:00. Gainera, martxoaren 18an, 20an, 25an eta 27an egun osoko lanuzteak egingo dituzte. Martxoaren 11an berriz ez dituzte egingo goizeko 4 ordu eta arratsaldeko beste 4 ordu. Apirilaren 9tik aurrera greba mugagabea hasiko dute. Aurreko egunean 24 orduko beste lanuzte bat egin ondoren. Bestalde, Nora Betek mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzia agerraldia egin du Bilboko udaletxean 12etan. Elkarrekin Bilbao eta EH Bildu udaltaldeek eskatuta. Bilbobuseko langileen lanuzteen eta greben eraginari buruz eta lan gatazka konpontzeko hartutako edo hartuko diren neurriei buruz hitz egiteko. Jarraian, Bizkaiko kiroldegietako langileen aldarrietara egingo dugu salto. Izan ere, greba eguna dute gaurkoa, deitu dituzten greba egunetatik laugarrena. Gaiaz hitz egiteko, pantailaren beste aldean dugu Itziar Lerrazabal, Gardea Zabal, ELA sindikatuko kidea. Arratsalde on, Itziar. Hitzarmen duin baten alde zabiltzate greban, zer dela eta? Pasaden urteko abenduan bukatu zen hitzarmena eta berriz ere pasaden urteko urtarrilean hasi ginen negoziaketan. Urtebete baino gehiago pasatu da eta naiz eta bilerak egon eta negoziaketak egon, momentu honetan patronalak mahai gainean ipini dituen edukiak ez dira nahikoa gure ustez eta batez ere bi aldarri ipini ditu mahai gainean patronalak eta alde batetik erosahalmena ez du bermatzen, KPIa ez duelako bermatzen eta beste alde batetik lanaldiaren jaitsiera 1592 jaisten du, baina 2028. Eta eduki horiek ez dira nahikoak eta aldi berean esan diogu patronalari beste hainbat eta hainbat eduki ere badaudela garrantzitsuak sektorean eta horietaz ere hitz egin nahi dugula. Beraz hori da. Bilerak egin arren, oraindik ez dela kontua bertan gelditu. Orduan, kontuan hartzekoa da, guztira 2000 behar egin dituela zuen sektoreak Bizkaian, ez da gutxi, sektoreko zein langilek hartu dute parte greban? Egia esan oso balorazio ona egiten dugu egunarena eta aurretik egin ditugun egunena. Bai abenduan eta bai urtarrilean 19 ordu egin genituen greba eta orain arte 5 egun greba egin ditugu eta datorren larun batean 6. eguna greba. Orduan polikiroldegi gehienak itxita egon dira edo 90% inzidentzia eduki dute, beraz langile askok egin dute gaur greba. Gaurkoa egin duguna da polikiroldegi aurreetan eta udaletxe aurreetan kontzentrazioak egitea. Hori izan da gaurko. Eta gaurko eguna ere positiboki baloratu duzue? Bai. Gaurko eguna ere, aurreko egunak bezalaxe positiboki baloratu ditugu bai. Eta pentsatzen dugu larun batekoa ere oso ondo irtengo dela. Orduan, aurrera begira, zein izango da zuen helburua? Aurrera begira, 14an negoziaketa mahaia dago, beraz, bilera bat egongo da, eta
ikusiko dugu, patronalak eta enpresek edukiak ekartzen dituzten maira, baina, eduki hoberik ez badute ekartzen, gure proposamena izango da greba gehiago egitea, bai martxoan eta hemendik aurrera. Orduan, adostasunetara iritsi ezean, grebekin jarraituko duzue. Zuen egoera gertutik jarraituko dugu. Esker mila Itziar Larrazabal, ELA sindikatuko kidea, Bizkaiko kiroldegietako langileen egoera aurkeztearren. Zorte hon. Nazioartean, Frantziar Senatuak argi berdea eman dio abortatzeko askatasuna Frantziar Konstituzioan sartzeari. Gaurkoan, parlamentuak oniritzia eman dio. Oui, nous sommes hantés par la souffrance et par la mémoire de tant et tant de femmes. Oui, la liberté d'avorter reste en danger, consubstantiellement menacée. Car tout dans notre histoire le prouve. Nos libertés sont par essence menacées, par essence fragiles, par essence à la merci de ceux qui en décident. Et lorsqu'on veut s'en prendre aux libertés d'un peuple, c'est toujours par celle des femmes qu'on commence. Simone de Beauvoir, encore une fois, avait raison. Nayib Bukelek El Salvadorren duen babesa eztabaida ezina dirudi. Herrialdeko mugimendu feministak gogor kritikatu du presidenteak hartu berri duen erabakia. Hezkuntza ministroaren hitzetan, genero ideologia eskola publikoetatik ezabatu dute. Berosatrustegi. Gaur El Salvadorrera joko dugu. Otsailaren hasieran hauteskundeak ospatu ziren eta Nayib Bukelek irabazi zituen. Ertamerikako herrialdea bigarren agintaldiz jarraian gobernatuko duen lehen presidentea da. Garaipena lortu zuen botoen 80% baino gehiago lortuta. Herritarren babesa eztabaida ezina dirudi eta horrek bere politikak nahieran aurrera eramateko aukera ematen dio. Urte hauetan hartu dituen hainbat erabaki ezbaian jarri dira eta aste honetan argitara atera den bat jorratuko dugu gurean. Hezkuntza ministroak, Jose Maurizio Pinedak, adierazi du genero ideologiaren erabilera oro ezabatu eginen dela herrialdeko eskola publikoetatik. Erabakia heldu da Nayib Bukele presidenteak Estatu Batuetako alderdi kontserbadoren goibilera batean horren inguruko iritzia eman ostean. Esan gabe doa, gainera, Ertamerikako herrialdeen artean El Salvador dela emakumeen indarkeriazko heriotza tasarik altuenetarikoa duena Nazio Batuen erakundearen arabera. Ez da Bukelek bere asmoak argi uzten dituen lehen aldia, jakina da abortuaren eta ezkontza homosexualen aurka dagoela. Alaxe adierazi zuen 2020an presidente rap kantariari eskaini zion elkarrizketa batean. Mugimendu feministak neurria gogor kritikatu du erabakiak emakumeen eskubideak urratzen dituela adierazita. Euskal Herrira bueltan, Gasteizko Zunzine ingurumeneko zinemaren nazioarteko jaialdiak 20. edizio izango du aurten. 5 film luze, 3 film labur eta animaziozko 5 lan labur eskainiko dituzte 5 saiotan banatuta. Adi. Zunzine jaialdia Gasteizera iritsiko da martxoak 11 eta 21 bitartean. Ingurumeneko zinemaren nazioarteko jaialdiaren erakusketaren 20. edizioa da aurtengoa. Gasteizeko Aldabe gizartetxean izango dute lekua emanaldiek arratsaldeko 7 martxoak 11 eta 21 bitartean. Ingurumen arloko munduko ikuskizunik garrantzitsuena da honako hau, eta ikusentzunezkoen bidez ingurumen gaiak eta arazoak adieraztea du helburu. Jaialdia 1983an sortu zen, eta 2003 urtetik agerraldi egiten du Gasteizen. Eta edizio bakoitzean film esanguratsuak aukeratzen dituzte.
Aurtengo programazioa 5 film luze, 3 labur eta 5 animazio laburrekin osatuta dago, 5 saiotan banaturik. Gainera, aurten lan euskaldun bat proiektatuko da, zure platerean hasten da mundua dokumentala. Honen bidez tokiko dokumentala babestuz. Aurtengo kartelean Jan Godal agertzen da azke diren txinpantzekin egin zuen landa ikerketari tximeleten bidez erreferentzia eginez. Besterik ez gure partez, badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Xiberotx taldearen beti forman abestiarekin utziko zaituztegu. Bihar arte. Aitzina reggae dantza Bradan banan, heben beti forman Nene botza ere beharrian gilikatzen nahi Aitzina reggae dantza Txaute gure gilan, heben plazan Regearen erin manenak ari dantzan Ez jagi guano bekatzaman Unen partekatxia jente huna bere ban Txaute gure gilan, heben plazan Regearen erin manenak ari dantzan Ez jagi guano bekatzaman Unen partekatxia jente huna bere ban Bradan banan Eko, bete. Itzali. Haiene, bizikleta. Eguneroko keinu txikiekin energia aurreztu dezakegu.